Zer lotz! Iepa! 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 Oi, baina, non arraio gaude, Potx? Potxokien herrian gaudela ematen du, eraikin hauek txanpiñoi itxura dute. Lotz, mesedez, eh? Aizpeako meatzegunean gaude. Aizpeako meatzegunea? Bai, oso leku interesgarria da zure bidaia agentziarako. Hona antola dezakezu txango bat. Zera... Begira, Lotz, lekua erakutsiko dizut, etorri. Meategiak lur azpian edo mendietan dauden lekuak dira. Eta bertatik mineral edota metalak ateratzen dira. Aizpeako meategietan zehazki, burdina ateratzen zen orain dela urte batzuk. Ze bitxia, ezta? Oi, eta hau, zertarako behar dugu ba kandela bat? Lotz, ba esaten da kandela itzaltzen bada zizto bizian atera behar dela meategitik. Oxigenoa falta delako. Ui, ados, ados. Ea, goazen barrura, iepai! Meategiak ilunak eta estuak izaten dira, kobazuloak bezalakoak. Luze-luzeak dira eta sekulako hotza egiten du bertan. Meatzariek orduak ematen zituzten barruan lanean, a ze meritua! Hormak zulatuz aurkitzen zuten burdina meatzariek, eta ondoren tren txikien bidez ateratzen zuten kanpora. Lan gogorra eta arriskutsua da. Izan ere, ilunpean egiten zuten lan, eta oxigeno gutxirekin. Horregatik eramaten zuten kandela bat. Sua ahultzeak edo itzaltzeak oxigeno falta zela adierazten zuen. Oh. Lotz? Ai, ama! Potx, kandela itzali da! Goazen ziztu bizian bestela hil egingo gara! Zorabiatzen ari naiz! Potx, eutsi, eutsi arnasari, goazen! Potx, ondo zaude? Ba noski, Lotz, nik itzali dut kandela, txantxa zen. Potx, benetan zoratuta zaude ala zer, a ze sustoa! Bueno, Lotz, baina zer, gustatu zaizu lekua? Sekulako ideia da zure bidaia agentziarako. Ba, bai, egia esan gustatu zait bai. Baina aizu, zer egiten zuten hemendik ateratako burdinarekin? Oh, gauza pila bat. Trenak, makinak, ontziak, tresnak. Ai, ze interesgarria. Ai, Lotz, ate magikoa, joan egin behar gara. Ah, bai, ah, ba, kendu guztia eta goazen. Venga. Ondo, Lotz, aldatu duzu iritziz ala? Bai, ondo da. Euskal Herrian zehar antolatuko ditut bidaiak eta txangoak. Esan dizut, hemen sekulako lekuak daude. Hala, goazen ate magikoa itxi aurretik. Bai, segi, segi. Iepa! Iepa!